Zulo edo arrisku dauden ilunpetan ez dugu ez
pertsona hori hobea egiten baino bai, bidea ikusteko aukera arriskuak dauden zuloak nondik datozen nora edo noruz jo behar dugun fedeak hori dena ikustea ahalbidetzen digu. Eta horregatik guk kristau fedean jarduekoak emandako doai handi paregabea bezalakoa estimatzen dugu, doai preziatu izugarria bezala, eta beti halako esker aurrean fedeak ez gaitu eraman behar segundan arrokendia beste norbait gehiago sentitzera, baizik eta erantzukizunera eta jarduekoarekiko esker aurrean eraman behar gaitu fedeak. Heriotza gertutik tokatzen zaigu, edozein momentutan esan genezake fedeak baduela halako toki oso berezia. Gure eguneroko martxa, esan genezake akaso fedeak martxa. Gure mundu modernoan gauza asko ditugu, eginkizun asko, beti presaka, eta akaso fedearentzako beti ez dugu halako tartea edo berezi duen tartea edo behar duena, baina heriotza gertutik tokatzen zaigunean, orduan bai, horrek ekartzen ditu gogora ez gerala batikoak, eta pentsalatzen dio edozein baita munduen sinisgabeenari ere zer eran, nor gara, nondik datozen, nora goazen. Horregatik heriotzak pertsonari pentsalatzen dio hausnartu egin behar du pertsonak bere izaera, bere jatorria, bere helburua eta gizakiaren galderaren sakonak berriz ere azaleratzen dira heriotzak gertutik tokatzen zaigunean. Eta ezinbestekoa dugu horiek denak gogoan izatea gure bizitzan zer gara, nor gara eta nora goazen eta nondik datozen. Gaurkoan Maritxu esperitzera etorri gara. Fede sakoneko pertsona izan da Maritxu. Izugarrizko fedea erakutsi izan diguna. Bere esan genezake adorazio nocturna, Eukaristia, Euskaristian, fede sakonekin adoratzeko borondate hori nola erakutsi izan duen bere bizitzan. Ama Birjinarenganako maitasunik ez zerukoa, Jesusek lurtzean amatzaren izena, eta oso bereziki Lurdesko Ama Birjinaren advokazioan, Lurdesen 9. mendean, Ama Birjina Santa Bernadeteri agertu zitzaion, eta devozio kontikoa zen Maritxu, Lurdesko Ama ikarra egiten zuena. Baita ere San Miguel gogoatet kontekoan, San Miguelen Duriarekin, ze bisita egin genuen, ze pozik hartu ginduen, ze fedearekin, ze eskerrakarekin, dara eskatuz, laguntza eskatuz, gure Aragorako aingeruari, eta horiek denak sakonki izan ditu Maritxu, eta hortan ejemplu ederra ematen guztioi. Eskatzen diogu jakoiko onari azken finean gure esperantza ez da pertsonetan jartzen dugulako esperantza, baizik eta jakoikoarenean jartzen dugulako. Jakoikoa ona delako, jakoikoa erronkitzua delako, jakoikoak maite gaitu delako. Eta hortan dago, hortan datza, guk daukagun itxaropen sakona, Jesusek guk eukitzea nahi duen itxaropena. Eta jakoiko on horri, jakoiko erronkitzu hori, maite gaituen jakoiko
Egi honez, begira jauna, gure eskaintza hori, Maritxu zure zerbitzaria zure erregioan sarradin, bere maitasun misterioa bat egiten gaituen zure semearekin, erregetizioetan, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako igez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingenu taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen degula. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzeratzeko lan hori hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio dutatik, hau nire gorputza da zuentzat emango dena. Afalduan berdin, kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio dutatik, hau bere odolaren kalizata da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak markatzeko isuriko dena, egizue hau mere berri. Eskaintzen dizkizunu zuri eskerrak emanez, aldanean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apanik eskatzen zugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok,
Santuak bat egin izala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure itasantorekin, Frantzisko gure atzaiarekin, eta liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, munduanetatik zure nola eraman duzun, Maritxu zure zerbitzari, eriotza zure semearekin bat egiten, Kristuera ere berarekin bat izango da. Gogoan izan jauna, bizeko itxaropenea doan diren gure sendiak, egindako guztiak. Arritzazu zeure gorfikaren argi da. Erruk izakizkigu arren, guztio betiko bizitza eritzen ezagun. Nagoikaren lago Maria da osoarekin. Bere zena Jose Santuarekin. Apostolo Santuekin. San Miguelekin eta gizan guztietan zure euskide izan diren santuekin. Haiekin batean garen zaitzen. Jesu Kristo zure semearen bitartez.
Eskerrik asko gaur honean jartzen guztioi. Maritxuri azken horra egitea. Familiari, une sabila usatu laguntzera. Eta jarraikoari, Maritxurenari barenaren erregutzera. Oituraren bezala, dagoen igandean, meza nagusian oso modu berezian gogoan hartuko dugu Maritxu berriz ere. Eta orain, kanposatua abiatuko aurretik, azken erresponsoa errazatuko dut. Amen.